Jarrai dezagun aurrera funtzioekin. Aurreko tutorialean funtzio kontzeptua eta funtzioen ezaugarri orokorrak aztertu ditugu. Eta honetan funtzioak adierazteko modu desberdinak aztertuko ditugu. Funtzio bat, hemen ikusten ditugu 4 modu hauetan adierazi genezake. Adibidez, enuntziatu bidez, enuntziatu baten bidez. Hau da, mendizale bat bataz bestez 3 kilometro orduko abiaduran ibiltzen da mendian. Hau, taula batean adierazi dezakegu, taula bidez. Hau da, jarri dezakegu denbora eta distantzia, denbora ordutan eta distantzia kilometrotan kasu honetan, eta ikusten dugun moduan, ordu bat pasatzen denean, ze distantzia egiten du 3 kilometro orduko abiaduran? 3 kilometro. Denbora 2 ordu pasa direnean, 6 kilometro egingo ditu 3 ordu pasatuz gero, 9 kilometro. Orduan ikusten dugun moduan, denbora, aldagai askea, izango genuke, eta distantzia menpeko aldagaia. Hau da, denbora ordu bat denean, 2/3 lortzen dugu distantzia. 2 ordu denean, 2/3 lortzen dugu distantzia. 3 ordu denean, 2/3, 9 izango litzateke distantzia. Hau da, hauxe ere, ekuazio baten bidez adieraz genezake. Hau da, I aldagaia, menpekoa, kasu honetan distantzia, beti izango da 3 bider x denbora, ez? Hauxe izango litzateke ekuazio bidez. Eta lehen ikusi moduan, grafikoki ere adieraz dezakegu, taulako puntu hauek bat 3 puntua denbora bat denean distantzia 3 denez, bat 3 puntua, izango litzateke puntu bat, 2 ordu pasa direnean distantzia 6, beste puntu bat, eta denak elkartuta, gure funtzioaren adierazpen zuzena lortuko genuke. Goazen adibidetxo bat ikustera. Demagun, gaur, aparatuak egan jartzeko landara joan dira 3 adiskide hauek, Bakoitza zer altueretara iritsi den ikusiko dugu, gorantz egiten duen denboraren arabera. Lehenengoak, hegazkinak, 0,5 metro segunduko abiaduran egiten du gora. Bigarrenak, metro bat segunduko abiaduran. Eta hori helikopteroak. Eta dronak, 2 metro segunduko abiaduran. Beraz, hegazkina, balio taula batean, bere denbora eta altuera adieraz dezakegu, Hasieran, 0 segunduan, 0 metrora zegoen lurrean. Segundu bat pasa denean, 0,5 metro segunduko abiaduran doanez, 0,5 metroko alturan dago. Bigarren segunduan, metro batera, hirugarrenean, 1,5. Ikusten dugun moduan, denbora guztian, x biderkatzen ari gara bider 0,5, i lortzeko, Denbora bider 0,5 lortzen dugu altura. Beraz, ekuazio baten bitartez, honela adieraziko genuke, altura beti dela 0,5 bider x denbora, adierazpen enuntziatua ez bagenu edukiko, imaginatu funtzio hau bakarrik, ekuazioa ematen digutela, guk adierazi dezakegu ere taula topatu dezakegu, x, hau da, denborari baloreak emanez, adibidez, x 0 denean, 0 bider 0,5, altura da 0, denbora x bat denean, bat bider 0,5, altura da 0,5. Denbora bi denean, hau da, xen lekuan bi jartzen dugunean, bi bider 0,5, bat. X denean iru bider 0,5, bat 0,5, ekuazio edukita, aldagai askeari baloreak emanez, topatu dezakegu beti menpeko aldagaiaren balioa, Eta hau ere, grafikoki adieraz genezake. Hemen ikusten dugun moduan, taulako puntu hauek adierazi ditzazkegu, 0,0 puntua. Denbora bat, altura 0,5, denbora bat, altura 0,5, denbora bi, altura bat, denbora iru, altura 1,5. Eta puntu guzti horiek zuzen baten bitartez elkartuz, gure funtzioaren adierazpena edukiko genuke, Helikopteroa, kasu honetan metro bat segunduko abiaduran igotzen denez,
0 garren segunduan lurrean dago, 0 altura, segundu bat, metro bat, 2 segundu 2 metro, 3 segundu 3 metro, beraz, i aldagaia eta x aldagaia denbora guztian berdina dira, bai? I berdin x ekuazioaren bitartez adierazi genezake, bai? Edo lehen esan dugun bezala, ekuazio edukita, xi, hau da, denborari baloreak ematen diogu, eta topatzen dugu i. Bai, kasu honetan, denbora guztian berdina da. Eta grafikoki, hemen ikusten duguna, bai, denbora bat, altura bat, denbora bi, altura bi, denbora hiru, altura hiru. Puntu guzti horrek elkartuta, gure funtzioaren adierazpena edukiko genuke. Vale. Eta drona, 2 metro segunduko abiaduran, hasieran 0 garren segunduan lurrean dago, segundu bat pasatzen denean, 2 metro segundu igotzen denez, 2 metrora dago, 2 segundu 4 metrora, 3 segundu 6 metrora, denbora guztian, denbora bider bi egiten ageri gara. Beraz, i, altura, beti izango da, bi bider denbora, x, bai? Eta lehen esan dugun bezala ere, hemendik ekuaziotik ere, taula osatu genezake, taula ez bagenu izango, ekuazio edukita denborari balioak ematen diogu eta topatzen dugu altuera. Eta grafikoki, berdin, bai? Taulako baloreak hemen adierazita, bai? Denbora bat denean, altura bi, denbora bi, altura lau, denbora hiru, altura 6. Puntu horretanak elkartuta, gure funtzioaren adierazpen grafikoa edukiko genuke. Bale, hauxe praktikatzeko, liburuko 261 garren orrialdeko 4 ariketa hauek egitea nahiko nuke. Bai, ekuazio ematen digute, balio taula eraikiko dugu, bai, ekuazioan aldagaia eskari baloreak emanez, bai, topatuko dugu i aldagaia, hau da, xi balore ezberdinak emanez, osatuko dugu xen taula, eta iren balioak topatuko ditugu. Beraz, ekuazio edukita, balio taulareki, eta adierazpen grafikoa lortzea eskatzen zaigu.